Urriaren batean, bigarren hezkuntzako masterreko aurkezpen egunean, justo klaseak hasi baino 3-4 egun lehenago, abisatu ziguten hizkuntza eta literaturako modulo espezifikoko bigarren zatia Donostin egin bar genuela. Jakinda, modulo espezifiko guztia Gasteizen egiten zela orain arte. Eta batzuk nire kasuan pisu hartu genuen Gasteizen eta baita praktikak ere dena hemen egiteko, eta baita lehenengo modulua ere bai, generikoa Gasteizen hartu genuen, dena hemen egin alizateko eta pisua amortizatzeko. Momentu horretan nahiko kezkatua geratu nintzen. Nire kasuan pisua ordaintzea ez da batere erraza, eta pisuak hemen ez dira merkeak, eta are gutxiago ikasleentzat, batzuk lan egin behar dugu gure pisua ordaintzeko. Eta momentu horretan pentsatu nuen ze garesti atera behartzen egunero Donostira jutea pisua Gasteizen izan da. Hau da, pisuko alokatzea ordaintzea gehi egunero Donostira mugitzea. Bai autobusez, bai kotxez. Momentu horretan batzuk aurkeztu genion geure kezka bigarren hezkuntzako masterreko zuzendariari. Berak esan zigun alik baino lehen abisatu behar zigula non egin behar zen bigarren modulua, baina hilabeteak pasa dira, 2 hilabete zehazki, eta oraindik ez dakigu non egin behar dugun. Eta nire kasuan nahiko kezkatua nago, ze ez naiz kapaza izango ordaintzeko egunero desplazamendua, eta gainera Gasteizko pisua mantendu. Duela 2 aste gutxi gora bera korreo bat bidali genion masterreko zuzendariari, eta honen erantzuna nahiko eskasa izan zela uste dut. Nik ulertzen dut edo uler dezaket gestioa zaila izatea, baina beraiek ere ulertu behar dute gure egoera oso zaila dela, batez ere ekonomikoki, eta soluzio bat bilatzea gustatuko litzaidake nire kasuan arazo hau konpontzeko. Eta nire eskaera hori da, batez ere arazoa konpontzea alik baino lehen eta abisatzea alik baino lehen, ze hilabete bat falta da modulo espezifikoko bigarren zatirako, eta zaila da egoera guztiontzat. Gizarte langintzan beharrezkoa da derrigorrezko praktikak egitea. Eta horretarako, 3. mailan gaudenean aukera ematen digute gure praktika gunean aukeratzeko. Gure kasuan, COVID-19 testuinguruak ez zuzen harrapatu zegoen, eta batun arazoak izan ditugu praktika guneak lortzeko. Ikasleek iraiera arte ez genuen jakin ze gertatzen zen gure praktikekin, eta iraian esan ziguten arazoak zegoela praktika guneekin kontaktatzeko, eta zekitela ze gertatuko zen. Urria erdialdean onartuen lehenengo lista hartu zen. Lista horretan ikasleen ehuneko gutxia bakarrik hartu zen. Eta EHUtik esan zitzaigun lagunduko zigutela beste praktika gune batzuk aurkitzen. Baina hori ikasleek ez duen laguntza hori sentitu edo, eta gure aldetik bilatu behar izan genituen praktika. Familiako kontaktetatik edo beste zen kontaktetatik tiratu behar izan genuen praktika horiek lortzeko. Aipatzeko da ere, behin praktika lortu ditugula, EHUtik esan digutela praktika gune horretara moldatu behar da. Hau da, ordutegiak, ordu kopuruak eta funtzioa. Ikasle asko gaude gizarte langileaten funtzioa betetzen. Esaterako, daude 8 pertsona praktika berdina egiten toki berean, zeinek ez duten ezer esaten
beraien praktika gunea gaitzaren beldura dela. Honekin guztiak nahi dugu esan, eta nahiz eta hain ikasle guztiak izan praktikak, bai dela azpimarratzeko EHUk izan duen gestio penagarria, ikusita behaien egin beharra gure zer egin bihurtu dutela, kontu neukita ikaslea gatu zianian praktika gabe edo praktika eremu gabe gure ben jarri zutela zama guztia, bai da aipatzekoa, nahiz eta egoera usaia izan den ontzat ez dela aitzakia ikasle ongan jartzea praktikak aukeratzeko edo lortzeko prozesu guztian zama gure gain eta are gutxio prozesu guztioi bakarrikiteko zama. Orduan, bai da aipatzekoa EHUk inolako babesik ez digula eman gizarte langintzako ikasleei eta oraineko genuke azpimarratu alde batetik. Orain behin praktikekin hasita bai da azpimarratzekoa EHUk eskainitako ordu kopurun zati bat bakarrik gaudela itea behartuta, hau da, nahiz eta euki praktikuman tasa guztia ordainduta, bai daudelako gure praktiken ordu kopuru osoa betetzea kolokan eta hola, eta ere aipatzekoa da, Manuk esan bezala leheno, asko eta asko ez daudela gizarte langile batean funtzioa betetzen praktika eremutan. Horregatik, eta ikusita egoera luzerako dijoala, ezin dugu onartu COVID-19 aitzakipean erabiltzea praktiken gestio ez hau, eta orokorren ezin dugu onartu ere hezkuntza prozesun baitan aurkitzen ari garen gabezia edo kudeaketa ezak justifikatzea. Urtsa hasi denetik gure praktika politikoa aurrera eramateko zenbait oztopo aurkitu ditugu. Batetik, ikasle gelak itxi zizkiguten eta gelak eskatzeko ezintasun ditugu fakultate batzuetan. Ondorioz ez daukagu lekurik asanbladak aurrera eramateko. Bestetik, gure propaganda ia asterokotasunez puskatuta edo kenduta azaltzen da. Eta gainera, presentzia poliziala nabarmen handitu da azkeneko asteetan kampusean. Izan ere, baina 2 aste, UIB-ko 16 kide identifikatu zituzten propaganda politikoa egiteagatik. Hauek guztiak gure praktika politikoa eta antolakuntza oztopatzeko neurri bezala identifikatzen ditugu, eta honen aurrean askatasun politikoa eskatzen dugu gure antolakuntza aurrera eramateko. Guzti honen aurrean ikasbaldintzen eta askatasun politikoaren kontrola helburu ekin antolakuntzan.